Hogeita bi garren ipuina. Gizona eta ogi gaztaia. Ogi gaztaiak egiten zizkion gizon bati kalte handiak, etxean sartuta, itoaz, oilo eta usoak, eta jana zarraultzak. Ipini zion lakio edo gatibugarri bat eta erori zen bertan. Aurkitu zuen gizonak atsegin osoz, oinetik katigatuta eta diotza, kaltegin zitala, erori aiz geroenean. Aspaldiko egunetan ondo bizi izan naiz nire oilo eta usoekin. Erantzun zion buruz bera edo umilki ogi gaztaiak. Nire jauna, hori egia da, baina oroi bedi naizela zaguzale eta harrapatzailea. Garbitu diodala etxea piztia zital horrietatik. Ni nabilen lekuan ez dakatu beharrik. Zenbat on eta mesede izan du nik itoaz hainbeste zagu eta arratoi handi. Aurreratu ditu gutxienez, anegabi gari, lau anega hartoale, arroa erdi urdai, aipatu gabe, zagar, gaztaina, gazta eta gozotan harrapatu eta irentzioi dituztenak. Kontuak elkartzen baditugu, gaitz baino mesede gehiago egin diot. Ez naza banatu, ez arren hil. Ematen diot hitza, ez diodala gehiago harrapatuko oilo, ez uso, ez arrautzarik. Eta geldituko naizela, berorren etxean katu orde, ezer kostagabe.